ondaria jamutan dizen gaixe izan da, ondaria plazara. Ondaria plazara, karo, aldundixek ipintzen dut gai hori, Bizkaiko herridanetan, ez? Ondaria plazara, zure herriko ondaria plazan, zer da plazan? Zure herriko plazan ondare bat balixun jarri nahi osune, erakutsi nahi osune. Gauzak, zelik ez berbak, zelik ez kantuek, ipuinek, jokuek, jolasak, kirolak, pentsa guen duen dantzi atati emaginen, da bereziki dantzataldeko jantzixek. Hori atati pixka balixun ipintzi hori eta jentia erakusti hori. Oin hogeta marrutero, geisha duen, egotzan, ja ez berdin. Txerritxutarrak, hasi ginen pizkat espolixetan da hori musikak eta dantzak eta urte bizen hasi ginen futen leketxorea gente nosizaz, pausu txukesta. Eta pausu txukesta egin duen eta egin duen hau da. Honek irudi berritxe ben San Juan egunien. Oseko zeiretan mantor txiki bat zokin. Eguerditzen, mantornezko mantoiekin. Eta gero arratzaldien katximirzeko mantoiekin. Porque San Jacinto bertan dago elizan, abarien besamoten dabe alboan, zalantarien algotzuin dago besalat, mai bat, zarra, dago atagan. Ya ikusten dut nola zegoena, gari zen behatara ben, estamparak zen, bien izin bordetan ikera estamparak zen. Gero, Etxogan zen bertako animtzen zenari, esan zen, ez hoize soltuko zen, ikusteko ia zer da. Eta ba... Damartien eitxe zala arretxinan. Prozesinio baten dantzarizik. Zerropak erukoen, frankak eroponak edungoen, ez daki horre, ez daki. Gatko hori da, argazkitzeo, bide sortzirun da laroeta mabuzteko. Bide sortzirun da laroeta mabuzteko. Hori bizperan, zutetxien dutxeke, aberatzen etxita, dirun bide. Eta hortaz, burgan etxin. Hemen da, bide behatzen dut da mabuz, hau areizan. Horrez erriko eskola danz, baina arben, eta olantxa zizio. Hori kasuntzan, bide behatzen dut da mabuz etxik, ez ban etxik, atxemengo dantza etxik. Eta Martineko nazionalistak, zer ben batzoki baten, eta haurek montoi mila lantan ziren. Baina, karo, hemen batzok ziren monarkikuk erosate ben, eta ez dela nahi batzok izen sartzu. Baina lan da guzti, Martineko buradu mesero, sartu ben, Jose Naginaga iban idatzi bat, ez dela nahi esan dantzien, musikak, dana. Ez partatzeran ipintxetzi eta mile behatzen dut hogeita amabi, entau ben, horrek popularizue. Zerak eta horre dana, prakari ben, prakak, zire baina moztu. Ja, egin, adelantitzen da izan. Dantzak erosi, eta bueno, horre peto guztizek eta ditukoak, danak horre, ja, zegoen, eta hori sombrero txoa urdin izan bizar. Pintxau ineban lehenko, pintxuria, eta gero agalantzak egin, eta bueno, aldanik eta urtatik eta barginak atearen, ez? Sardino da, sardinera. Eta sardinera normali egusiko zen duen, erropa urdinen, akundara urdinen, eta pañeroka guztu duen. Hori barginak mekora izan duen, hau mekora hori jogu, zelan, hau mekora nizizko. Eta zelan hori bat. Zinetzen biburutan da, gineban zau, baila sobrefalda, eta putetzen egin biarra altzita begora, bai, lakuntza ben duen. Goetik egusen erropa zakoetxeo, eta gero, ikusi duen zelan inuke ben, pañelo txue, bai horre pañeloa ontsa zide sostera beroaten. Aziko duen egusarra, egin nahi da, monotzin, pilo bat emonotzin, lehenakoak ikusitan ez dira, gero hasi zuen finarrak eta gauzak eta pero gara, arkondan ebe, denako eda, dekoz botoi erantzilo zen dira. Botoi erantzilo zen dira. Eta, gero pañelo txuebe eure gende dauz, eta gotxekin eta modeloa gotxegon topeta gendu konpitxak. Eta Europa aldala, gero galtxuek, eta gauzak, almenu pedagogo nortzen hasi gazentala beteik, eta, bueno, gauzatxu bat, baina,